Azken datuen arabera, 482 gaixo zenbatu dira Nafarroan eta 5. heriotza kasu koronavirusangatik. Nafarroko gobernuak COVID-19 larrialdiari aurre egiten laguntzen ari diren boluntarioak koordinatzen ditu, Navarra Gay Voluntaria webgunearen bidez. Koronavirusa dela eta 112ra eginiko dei kopurua 128 gutxitu da joan den igandetik. Nafarroko gobernuak neurri ekonomikoak eta babes sozialerako neurriak onartu ditu gutxienez 100 milioi eurorekin koronavirusaren krisiaren ondorioak arintzeko. Gaixotasun kronikoak dituztenei ahal den neurrian beren burua zaintzen jarraitzeko gomendatzen die Osasun Departamentuak. Izaro Andres abeslari mailabiarra, Limones en invierno diska berria aurkeztuko du maiatzak 9 Baluarten. Asteazkeneko azken orduetan eskura dauden datuen arabera Foru Erkidegoan bertze 482 positibo egon dira koronavirusagatik. Hoietatik 132 ospitalean daude. Persona hoietatik 11 zainketa intensiboen unitatetan daude. Gaitza jotako osasungintzako profesionalak 40 dira. Urtarril bukaeran erregistratu zen lehen COVID-19 koronavirus kasua Nafarroan eta ordutik honat 5 lagun hil dira, arrazoi horregatik azkenekoa 86 urteko emakume bat izan da, aurretiazko patologia zuena eta Tuterako Reina Sofia ospitalera eraman zutena pasaden astelenean martxoak 16an. Foru gobernua vbikoitza Navarra masvoluntaria.es plataformaren bitartez, COVID-19 larrialdiari aurre egiteko laguntzen ari diren edo lagundu nahi duten voluntarioen lana koordinatzen ari da. Alarma egoeragatik sortutako eskaera soziosanitarioei arreta emateko. Navarra Gay Voluntaria webgunearen bidez, elkarteen eta gizarte zerbitzuen arteko koordinazioa erraisten du, eta ekintzak erabateko segurtasunez egiteko gogoan izan beharreko neurrien berri ematen du. Atari horretan biltzen dira bai elkarten, bai egunotan gizarteak duen erronka soziosanitarioari aurre egiten lagundu nahi duten personen ekintzak eta eskaerak. Baita foru komunitateko herrietan eta auzoetan ia egunero sortzen ari diren ekimen sozialak eta herri ekimenak ere. Sor litezken behar izanak asetzea edo jadanik ematen diren zerbitzuak indartzea da horren guztiaren xedea. Plataformaren bitartez elkarte bakoitzak izena eman eta voluntariotzaren aldetik dituen eskariak argitara ditzake. Era berean parte hartzeko gogoa dutenek izena eman dezakete hoietan eta voluntariotza egiten hasi. Tresnak badu horretarako kudeaketa sistema bat. Elkarte edo kolektibori aukera ematen diona bere ekimenean izena eman duten personen datuak erabiltzeko. Persona askok laguntzeko duten gogoa eta elkarte batzuk egin ditzaketen eskaerak bideratzeaz gain atariak informazio emanen du voluntariotza seguru egiteko moduez. Voluntarioek jakin dezaten zer neurri hartu behar duten gaudenean kutsatzeko arriskua saihesteko. Atariak bideratutako voluntarioentzat zein sortzen ari diren herritarren ekimenetan dabiltzanentzat eskubide sozialetako departamentuaren barnean dagoen personen autonomiarako eta garapenerako Nafarroko agentziak honako gomendioak egiten ditu. Eztul eta doministiku egitean sudurra eta ahoa estali ukondoaz edo bota daitezken zapiez. Eskuak maiz garbitu uraz eta xaboiaz, bereziki eztul edo doministiku egin ondoren edo erabilitako zapiekin ibili ondoren. Voluntarioak erosketak edo janaria daramatzanean eskura eman daiteke, ez dago zertan lurrean utzi edo pauso bat atzera egin. 2 personen besoen luzera nahikoa da, metro bat baino gehiagoko distantziara iristen baldin bada. Laguntza ematen zaienei ongi dauden edo laguntza mota zehazten bat behar duten galdetu adinekoi bereziki. Ezoiko zerbait gertatzen dela behatzekotan oinarrizko gizarte zerbitzuarekin harremanetan jarri.
Genero indarkeria atzemanez gero deitu 112 zalantzarik egin gabe informazioa eskuratzeko 016. Babes baliabidek lanean jarraitzen dute. Bukatutakoan norberaren etxean eskua garbitu uraz eta xaboiaz edo une horretan gel hidroalkoliko batez. Edozein informazio eskatzeko posta elektronikoko mezu bat bidali daiteke harremanetarako datuak adierazirik. Honako helbidera info@navarra-voluntaria.es. Telefonoz edo postaz erantzunen dizute plataformatik. Halaber, kontuak ditu Twitterren abildua voluntariado eta Facebooken facebook.com voluntariado navarra. Javier Remírez Nafarroko gobernuko lehendakari ordeak jakinarazi du egonkortu egin dela 112 eginiko deien kopurua. Atzo 2009 jaso ziren eta igandean berriz 4.013. Ura izan zen kopururik altuena. Beherakada 28%koa da eta horren zergatia lehendakari ordearen esanetan informazio iturri ofizialetatik jaso ondoren herritarrek kontzientzia hartu izana da. Hala gomendatutako zereinetarako erabiltzen da 112 zenbakia. Nafarroko gobernuak foru lege dekretu bat onartu du, neurri ekonomikoekin eta babes sozialarekin foru komunitatean koronavirusak eragindako krisiaren eraginera arintzeko. Gogoratu behar da foru legearen dekretua premiazko neurria dela, foru legearen maila duena. Horren bitartez, Nafarroko gobernuak premiazko neurriak har ditzake ezohiko gisa. Foru exekutiboaren jarduerak 3 ildo nagusitan banatzen dira. 100 milioi euroko funtsa sortzea, beharrezko izanez gero, gehitu daitekena. 30 milioi eurora bitarteko kredituak eta enpresentzako 40 milioi eurora bitarteko abalak emateko ildo espezifikoak ezartzea. Eta azkenik, larrialdi hau artatzeko giza baliabide eta aurrekontu baliabide publiko guztiak mobilizatzea. Zehazki foru lege dekretuan langileen arloko neurriak jasotzen dira, langileen kontratazioak berehala egiteko eta sisteman zerbitzuak eman ditzaketen profesional gehienak sartu ahal izateko. Eskubide sozialen arloan giza baliabideen inguruko hainbat neurri agertzen dira, zentro eta zerbitzu soziosanitarioen funtzionamendu egokia une oro ziurtatzearren. Halaber, foru dekretuan jasotzen dira Nafarroko foru komunitateko administrazio publikoaren eta foru sektore publiko instituzionalaren kudeaketa eraginkorra izateko neurriak, kontratazio prozedurak, kontabilizazioa, aurrekontuaren kudeaketa eta diru laguntzak premia berrietara egokitu daitezen. Bereziki kutsatzea prebenitzeko eta personei laguntzeko baliabideak izateko erreminta arinak emanaz. Horrez gain, hauskortasuna egoeran aurkitzen diren haurren oinarrizko elikadura eskubidea bermatzeko neurriak jaso dira. Gizarte zerbitzuen eta ikastetxeen arteko koordinazioa ezarrita. Aurreikuspen hori ahalik eta azkarren aplikatze aldera beharrezkoa da hezkuntza departamentuak eskubide sozialetako departamentuaren eskura jartzea, horrek arreta horietarako erabiltzen dituen funtsak. 100 milioi eurora bitarteko funtsa sortu da, hala behar izanez gero gehitu daitekena COVID-19 kudeatzearen ondorioz, sortzen joango diren ezohiko gastuak arintzen ahalegintzeko neurriak eratzearren, bati bat honako sektore hauei erreparatuta. Osasun, hezkuntza, gizarte politikak, enplegua, familiak, enpresak eteak. Autonomoak lana eta famili bateragarri egitetik eratorritakoak babes soziala eta COVID-19 eragindako bestelako gastuak. Zenbateko hori eguneratzen joan ahal izango da, hala behar izanez gero, sortzen joango diren premia berrien arabera. Nafarroko 2020ko aurrekontu orokorraren inguruko foru legea martxoren 4koa aldatu da. Enpresa erakunde publikoek, fundazio publikoek eta sozietate publikoek jaso ditzaketen abalen edo antzeko bermeen eta kredituen gehieneko zenbatekoei dagokionean, beharrean aurkitzen diren enpresei laguntzeko asmoarekin. Figura juridiko hoien eskaera gehitzen joango dela aurreikusten baita.
Azkenik zerga arloko neurriak hartu dira zerga bete beharra mugatzeko, eteteko edo atzeratzeko zergadunek inpaktu negatiboa izan ez dezaten. Babesteko neurriak betetze aldera, bilkura ez da bilkuren aretoan egin Nafarroko jauregiko beste gela batean baizik. Ildo horretan, garapen ekonomiko eta enpresarialeko kontseilari Manu Ayerdik etxetik hartu du parte bileran bideokonferentziaren bitartez. COVID-19 dela eta positiboa eman zuelako. Nafarroko Osasun Publiko eta Lan Osasun Institutuak gaixoen eskolaren bitartez gaixotasun kronikoak dituztenei gomendatzen die ahal den neurrian beren gaitzen ondorioz behar dituzten zaintzak egiten segitzeko. Norberaren burua zaintzeko automedikazioa eta egoera bakoitzean komeni diren neurri orokorrak uztartu behar dira. Elikadura osasungarria, ariketa fisiko egitea, ez erretzea, alkola bazterrean, uztea edo mugatzea, emozioak maneiatzea eta estresa kontrolatzea. Gaur egun Nafarroan 108.000 gaixo kroniko daude. 79.600 Iruñako eremukoak dira, 17.000 Tuterako eremukoak eta 11.400 Lizarrako eremukoak. Lehentasunezkotzat jotzen diren patologia kroniko bat edo gehiago dituztenak. Izaro Andres abeslari malabiarra Limones en invierno disko berria aurkezteko bira egiten ari da, eta Iruñako Baluarte auditorioan ere egingo du geldialdi bat. Martxoaren 28an eskaini behar zuen kontzertua, baina koronavirusak sortutako egoera dela eta atzeratu behar izan du. Orain, baina jakinarazi du, jada baduela data berri bat, maiatzaren 9. Aurreko hitzordurako erositako sarrerak baliagarriak izango direla jakinarazi du Twitter bidez. Norbaitek sarrerak itzuli nahi izanez gero, 10 eguneko epea izango du, honako helbidera idatzita: j.urtasun@baluarte.com. Izaroren 3. diskoa 10 abestiz osatua dago eta artistak urtarotik urtarora salto egitera gonbidatzen du, pop, vals, erritmo latinoamerikarrak eta folk doinuak uztartuta. Kontzeptuetan eta estiloetan proposamen musikal irekia duen artista da Izaro. Inglesa, euskara eta gaztelania erabiliz estilo askotako musikarekin 3 belaunaldiko entzuleak bere kontzertuetara eramatea lortu du. 25 urterekin hainbat sari jaso ditu da. Euskadiko Orkestra Sinfonikoaren deia jaso du bere abestiak moldatzeko. Eta Ben Sarrok eta Lara Izagirreren gisako zinemagilek bere musika erabili dute. Por tu bufanda y por la mía, por tu chaqueta y por la mía, por tu bufanda y por la mía. Ven, corre a mi paraguas. Ven, corre a mi paraguas. Ven, corre a mi paraguas. Ven, corre aquí a por aguas. Ven, corre a parar aguas. Ven, corre a mi paraguas. Ven, corre aquí a por aguas. Ven, corre a parar aguas. Ven, corre a mi paraguas. Ven, corre a mi paraguas. Mira, invierno a la vista, llegó la conquista de los pies fríos. Mira, invierno a la vista, llegó la conquista de los pies fríos. Mira, invierno a la vista, llegó la conquista de los pies fríos. Mira, invierno a la vista, llegó la conquista de los pies fríos. Invierno a la vista. Mira, invierno
los pies fríos.